Ona Alex, profesional modernoa, beti presaka, beti osasun erabaki, egokiak, hartzen saiatuz. Alexek etiketak irakurtzen zituen, ekologikoa erosten zuen eta koipe gutxiko aukerak hautatzen zituen, despentsa arreta handiz betez, osasunaren gotorleku bat balitz bezala. Hala ere, ahalegin guztiak egin arren egiak kezkagarri batek iraun zuen. Alex etengabe geldo sentitzen zen burmuineko lainoak jota eta pisu igoera iraunkorrekin borrokan. Paradoxa harrigarria zen dena ondo egitea, baina guztiz gaizki sentitzea. Alexen hozkailua, osasuntsu, ontziratutako jakiez beteta zegoen despentsa aberastutako zerealekin, osagai naturalak zituztela zioten proteina barrekin eta glutenik gabeko askariekin. Elementu bakoitza arreta handiz hautatua zegoen sarritan prezio handian, bizitasuna eta osasuna aginduz. Baina promesak hutsalak ziren. Energia jaitsierak sarriak ziren, loak ez zuen atsedenik ematen eta denek hitz egiten zuten osasun bizia beti eskura ezin zirudien. Alex frustratuta zegoen arazoa borondate faltan edo agian ezezagun genetiko batean zegoela konbentzituta. Ratsalde batean, alferrik gora eta bera mugitzen zela, Alex nutrizionista batekin egindako elkarrizketa batekin topo egin zuen. Hau ez zen kaloria kontatzeari edo dieta espezifikoi buruzkoa, askoz funtsezkoagoa zen zerbaiti buruz baizik. Nutrizionistak ez zuen zabor janariari buruz bakarrik hitz egin, baizik eta janariak jasaten duen prozesatze mailari buruz. Ez zen janari batek osagai on batzuk zituen ala ez, baizik eta zenbateraino aldatu zen bere jatorrizko egoera naturaletik. Hau izan zen Alexen ikuspegiaren lehen aldaketa sotila ontziratutako osasunaren gotorlekuan pitzadura txiki bat. Interesatuta, Alex ikerketa sakon batean sartu zen elikagaien zientzia, osagai zerrendak eta prozesatua, hitzaren benetako esanahia ikertuz. Azaldu zen harrigarriki, Alexek osasunari buruz pentsatzen zuen guztia birdefinitzen zuen bira argi bat. Trukerik ezen zabor janari nabariak saiestea bakarrik zen ulertzea ontziratutako produktu, osasuntsu, asko, baita ekologikoak, koipe gutxikoak edo glutenik gabekoak ere, oso prozesatuak zirela. Azukre eskutuekin, aziolio osasungaitzekin, zapore artifizialekin eta kontserbatzailekin diseinatu ziren dena modu adimentsuan mozorrotuta edo merkaturatuta. Alexek konturatu zen ontziratutako janari askok zeramaten osasun aureola, ilusio bat zela, marketing estrategia sofistikatu bat. Gorputzak ez zuen huts egiten industrialki aldatutako substantzia horiek benetako elikagai gisa ezagutzen eta erabiltzen ahalegintzen ari zen soilik. Benetako erronka ezen ontziratutako janari egokia aurkitzea, zen konturatzea, ontziak berak, sarritan arazoa adierazten zuela. Ikuspegi argia ezen dieta joera berri bat, baizik eta antzinako jakindurira itzultzea, janaria bere formatu sinpleen eta naturalenean. Alexek esperimentu erradikal bati ekin zion. Hilabete batez, ontziratutako janari guztiak kanpoan geratu ziren. Etiketarik ez irakurtzeko, osagairik ez aztertzeko. Erosketa zerrenda sinplea zen, fruta freskoa, barazki biziak, proteina harinak, zereal integralak, alanola oloa eta arroz integrala, fruitu lehorrak eta haziak. Lehen astea gogorra izan zen erosotasun ohitura zaharrak apurtuz. Baina bigarren astean zerbait sakona gertatzen hasi zen. Burmuineko lainoa desagertu zen, Alexek urte askotan sentitu ez zuen argitasun batez ordezkatua. Energia mailak gora egin zuen ez dardarekin, baizik eta bizitasun iraunkor eta egonkor batekin. Loa sakonagoa eta lasaiagoa bihurtu zen. Pisua poliki-poliki mugitzen hasi zen, baina are garrantzitsuagoa dena, Alexen ispilu irudiak benetako osasunaz gainezka zegoen pertsona bat erakusten zuen. Garaipena ez zen fisikoa bakarrik, intelektuala ere izan zen ulermenaren garaipena marketingaren aurrean. Alexek konturatu zen osasunaren benetako sekretua ez zegoela dieta konplexuetan, osagarri garestietan, edo adimentsuan diseinatutako ontziratutako produktuetan. Naturaren beraren sinpletasun irmoan zegoen. Ikasgaia argi eta garbi zegoen, gure gorputzak naturaren maisulanak dira, erregai naturalean oinarrituta hasteko diseinatuak. Osasun trukerik onena ez da trikimailu bat edo formula konplexu bat, gure burua ahalik eta jatorrizko formarik hurbilenean dagoen janariarekin elikatzeko aukera adimentsua da. Bidaia honek Alexi irakatsi zion benetako ongizatea ez dela pakete batek dioena, baizik eta janariak, benetan dena, natura hutsa, adulteratu gabea. Gogorarazpen indartsua da gure osasuneko aliatu handiena askotan egia sinpleena dela, bistara ezkutatuta. Hartu erronkazuk zeuk aukeratu beti janari naturalak prozesatutako ontziratutako produktuen ordez, osasun hobea izateko. Zure gorputzak eskertuko dizu. Alexen istorioak inspiratu bazaitu, sakatu gustuko botoiak, partekatu bideo hau, eta arpidetu Basque Report bizitza benetan osasuntsu eta bete-betea izateko argibide gehiago jasotzeko. Zein da zure janari natural gogokoena? Esan iezaguzu beheko iruzkinetan.